Ongi etorri berandu gira, Segi Gazte Erakundeak desegitea erabaki du. Taldeko bozeramaileek prentsari adierazi diotenez, Segi jada agortutako tresna da. Izan ere, Euskal Gazte independentista eta ezkertiarren erreferente ideologiko berria Pirritx eta Porrotx dira. Eta Nafarroa menpean hartu zuten. Bai. Baina izan zirelako gara. Eta garelako izango dira. Koloretako mundua bizi nahi dugu. Pozi, zoriotxu, azke. Euskaratik eta euskara, bihatza burua eskoa! Sentitu pentsatuekin, denok elkarrekin. Apa Nafarroa! Apa Euskal Herria! Nola aldatzen dire gauza, kamarada? Hainbeste urte, payaso bibotedunak gorrotatzen eta orain gure idoloak dira. Bai, hala da. Segi erakundea desagertu eta gero, Euskal Herrian ezertarako balio ez duen gazte erakunde bakarra geratzen da. Egi. Aizu, eta zur zer daukazu egiren kontra? Nik egiren kontra? Zerrez, are gehiago, nigatik ez balitzen lirateke komunikabidetan aterako.